Txaron, ez zaitez joan, mesedez. Naiz joango, oso divertigarria da hau. Ni Liana naiz, eta hau Alexa da. Nola duzuzuk izena? Ni Melody naiz. Eta zein duzu kantariko gokoena? Irakatsiko diguzu? Mesedez, gustatzen zaigu zurekin kantatzea. Enuke kantatu behar. Azkar ikasten dugu. Tira ba, kantatuko dizuet. Sinetxi, ametxegitean, sortzen baita miraria. Sinetxi, abestu bihotza zabalik, kantua da giltza. Aurkitu dut, Anderea! Non dago? Ez du txantxetarako gogorik ez laider. Hemen, ispiluan eskutaturik dago. Hemen ikusi dut ispiluan kantari. Benetan? Melody. Izeba Lidiak zurekin hitz egin nahi du, polita. Melody! Non aurkitu duzu hau? Bi neskerekin ari zen kantari etxe baten ondoan. Bata hile horia zen, besteak berriz hile iluna zuen. Eraman azazu neska hoien gana. Adutxo, hauen bila zabiltzaten? Aska itzazu! Eta zergatik askatu behar nituzke. Adeitasunegatik edo? Ezagutzen zaitut, eta zu ere bai, arazo bikoitza. Zorretan zaudeten irakin. Mesedez, hau guztia zeuena da. Lurra, etxea, dena. Gurea? Elezaharra da. Profeziaren arabera bi lagun min etorriko dira ona bizitzera. Urteak daramatzagu etxea zaintzen, jabeen etorreraren zain. Liana, Alexa, bihotzean duzuen eta denok salbatu gaituen musikari esker, musikaren printzesa izendatzen zaituztegu. Eskerrik asko. Ez, eskerrak zuei. Zuen sakrifiziorik gabe ez ginen hemen egongo. Eta hau zuretzat, Melody. Aurrerantzean itzara aprendiza izango, benetako musa baizik. Eskerrik asko! Zure balioa erakutsi duzu. Lidiaren lekua hartuko duzu eta 3. musa izango zara. Zuen adore eta laguntzagatik. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrak Alexa eta Lianak bakeak egin zituzten. Alaxe da, bai. Lagun honek beti adizkidetzen dira. Damutuko tezitzaion niri esan zidanaz. Modu bakarra dako hori jakiteko. Zuk zer uste duzu? Nik damu dut esan niona. Behar bada esan behar zenioke. Bai. Bai! Eskerrik asko, Barbie. Agur, Teresa.